heldu nahi genioke, gaur Elkarrekin Podemosen diputatu bat, Madrilgo Gorteetan, Espainiako Gorteetan diputatu den Roberto Uriarte baitago gurekin. Uriarte jauna, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara. Esaten ere gara, ez? Badirudi, azkenean izen egokia jartzea lortu dela, Iruñean 2016an gertatu zen horri, bortxaketa izan zela legia, eta bortxatzailea dauzkagula, bortxatzaile dauzkagula, azkenean datuzen 15 urteak kartzelan pasako dituztenak, eta ondorioz pentsaletek aurtengo Sanferminak ere desberdinak izango dela zentzu horretan. Bai, nik uste du, baietz oso interesgarri iruditu zaite egin duzuen, elkarrizketa egin duzuena zehari Garbiña. Garbiña berak sententzia atera zenean, atera zuen artikulu bat Bizkaiko egunkari baten, eta itzen burua zen, hubo intimidación. Bakarrik bitzekin ezin da erraza bezan, ez da. Orduan, nik uste du gauza hauetan askotan bitzikeritan sartu gabe gauza importantenetara jo behar dela, eta hor importantena da noraino pertsona batek borondatea du, ez da. Eta pertsona bat burua galduta baldin badau, drogen eraginez edo alkoholaren eraginez, edo zer eraginez, jentea jakin behar du pertsona horri laguntza eman behar zaiola, eta ez dakit premiazko ospitaleko zerbitzu batera eraman behar dela, eta ez aprobetsatu hori harreman sexualak izateko, ez da beste kasu batzutan gertatu izan den bezala. Orduan, jakin bakarrik borondate jakinaren gain egonda izan behar dela, eta hortaz postu egin behar gara emandako erabakiaz, nolabait zuzendutako erabakiaz, eta zeharo bat Garbiñek egin duen hausnarketarekin, eta ez daukat beste gauzan dirik esateko baulako Garbiñe bezalako analizu baten aurrean, ezin du askorik gehiago esan, baina argi eta garbi Holanda, eta aukera berri bat zabaltzen du jaiak ospatzeko, bai Sanferminak eta bai inguruko jai guztiak beste giro baten, eta gainera pedagogia egin behar da, eta jenteari erakutzen behar zaio, haizu, jenteak bere borondatea neurri baten murriztuta dukanean ez dela probetxurik baizik lagundu, ez da. Kode penala hor dago, baina pedagogia hori egin beharra dago, eta hezkuntza ezik eta oso beharrezkoa da, balako jarrerak ekiditeko. Sánchezegin negoziaketak, horri buruz ere hitzein egin duke, Uriarte jauna, datari gabe jarraitzen du, Sánchezen balizko inbestidura batek, zuk data hori jarriko diguzu? Bueno, nik data, botako dugu bat. Data, ikusita nola funtzionatzen duen gaur egun politikak eta nola funtzionatzen duten alderdi politiko guztiek, nik uste dut azken eguneko 12 baino 5 minutu gutxi hauten jakingo dela zer gertatuko den, ez da, badirudi, jokabide hori dagoela, tendentzia hori dagoela leku guztitan, nola bait negoziazioak eramatekoa azken segunduraino. Ni zaiz bat ere gustatzen. Nik uste dut norbaitekin zehozer bide bat egin behar duzuenan elkarrekin ez dela beste partea makurtu behar aldan gehiena eta nolabait alik eta aukera guztiak azken segunduraino baizik nolabait konfidantza bat sortu beharko litzateke eta elkarren arteko akordioak eta bultzatu. Neure ustez, baina jokoa gaur egun politikan hori da taktizismoa uneko unean eta azken momenturaino ez erabaki gartzea. Nik uste dut segurutik horren antzeko zer gertatuko dela. Konfiantza epatu duzu, Odon Elortzarekin egon gara Euskal Telebistan, asteburuan eta berak ere antzeko hitza erabiltzen zuen, baina konfiantzarik ez dagoela, esateko Odon Elortza. Hay desconfianza. Hay una desconfianza mutua entre ellos y nosotros, entre Podemos y PSOE, ¿no? No ha permitido todavía generar esa confianza entre dos grupos que pretenderían gobernar juntos, y eso requiere empatía, garantía de lealtad, confianza. Ez dagoela leialtasunik, ez dagoela konfiantza girorik, ez dagoelako harremana da, alderdi sozialistaren uneotan, orain arte, ez zarete oso gaizki konpondu ere, ez? Azkenengo legaldi bukaeretan nahiko onak izan ziren, eta orain kolpetik konfiantza falta dago? Bai, hau Labanguardiako kazetariak, Enrique Julianak esaten duen bezala, zehozer azpimarragarririk baldin badau, azken behar bada 100 urtetan da lehen aldiz 10 hilabetez ezkerreko alderdiek kooperatu egin dutela inongo arazorik gabe, eta gainera herritarren intereserako eta neurri oso interesgarriak hartu dituztela. Baten bat espada kapaz ulertzeko horrek suposatzen duena eta hori nolabait pikutara botatzeko pres badau edo egondako kolaborazio hori, gainera nik uste dut herritar gehienek onartu dute, eta gainera lehenengo oposatzen zirenak esate baterako gutxieneko soldata igotzera, eta azkenean onartu dute ez duela batere kalterik egin ekonomiaren zeta, aldera kontrara lagundu egin duela, nolabait zergen bitartez askoz ere gehiago batu da. Orduan, azken baten
konfiantzarik ez aipatzea, bueno, nik uste dut alderdien artean beti dagoela neurri bateko deskonfiantza beti egongo dira. Suposatzen dut Ciudadanosen eta PP-ren artean deskonfiantza daudela. Ez dira, baina, bueno, baina... Baina ze aldatu da denbora honetan? Personalismoak dira, Sánchez eta Iglesias elkarrezen ikusiren badaukate. Odonek esaten badu ez da la konfiantzaren berari galdetu, nik ez dut sentitzen olakorik. Zuke konfiantza daukazu alderdi sozialistarekiko. Unidas Podemosek, alegia. Nik uste dut badaudela minimo batzuk alderdien artean kolaboratu alizateko eta horiek ematen direla. Orduan baten batek uste badu ez direla ematen, saldu dezala, zergaitik ez diren ematen. Alderdi sozialista dio lehentasunezko bazki dela Unidas Podemos. Unidas Podemos entzat ere pentsatzeko da alderdi sozialista lehentasunezko bazki dela, eta neurri batean haren gobernu bat babesteko prest dagoela, hori aldatu ez dena, ez? Ez, hori ez aldatu, baina nolabait marragorriak edo norbait beldur bat bada jakin beharko ditzateke zergaitik diren batzuk beldur, ez da? Eta edo zer idioten beldurra. Hori eurek argitu beharko lukete zergaitik diren beldur edo zer izan. Baina badiru biei aldeetakoren batek oso ondo ez dituela ulertu negoziak eta hauek, esan nahi dute, batek, Unidas Podemosek, ministeritzak, ministroak eskatzen ditu, eta alderdi sozialista emateko prest dago, bigarren mailako, hirugarren mailako, zuzendaritzak, edo ez? Hor badago gaizki ulerturen bat, hor badago interferentziaren bat, distorsionen bat. Zuk uste duzu gaizki ulerturenak dauenik, ez dut uste. Negozioetak ulertzeko modu berdina ez bintzat, ez? Koalizio gobernua, kooperazio gobernua. Ia, aipatzen da. Ez que Podemosek ministerioan ditu, klaro, zertarako orkestez hauteskundeetara, baparruna baltzeko, oza, apolitika mazaude eta gobernatu nahi duzulako, argita garbi dago. Niretzat, esplikatu behar duena da, ez da, pentsa dezagun, ez da, Eusko Alderdi Jeltzaleak egiten duena koalizio bat alderdi sozialistarekin Euskadin. Eta esaten du, bai, alderdi sozialistarekin egingo du koalizioa, baina ez dut onartzen Idoia Mendia egotea. Edo ez diazue konfiantzaik ematen izu. Ez dakit, zergaitik esaten duzu hori, ez da, nolabait hori da mespresu bat egiten zaiona, eta kasu honetan, pentsa dezagun, Unidas Podemosek 3.000.000 eta piku, ia 4.000.000 botuen maile dituela, eta hori da mespresu bat egiten zaiena botuen maile hori besteak baino gutxiago dira, oza, Ciudadanosek eliok egingo hori alderdi popularrari, eta hori da nolabait, argumentario bat edo ideia batzuk sartzen dituztenak kaberna mediatikoa Madrilen eta errepikatu egiten dituztenak ezetari guztiak, eta eske zergaitik nahi dituzten ministerioak, politikoa direlako eta politiko guztien nahi dituzten ministerioak eta nahi dute gobernatu. Hau da, ez dakit, Nafarroan alderdi sozialistak kontseilariak nahi ditu edo Navarra sumak nahi ditu, noski nahi dituztela, nahi ditu gobernatu horretarako aurkeztu dira hauteskundetara, ez da. Baina badirudi Podemos, ez dakit, nola baiteko leproso bat balitz bezala, bere 4.000.000 botuen mailek ez dituzela eskubide berdinak eta nolabait baztertuak izan behar direla, eta badirudi edabide guztiak eta kazetari guztiak arira errepikatzen mezu horiek, bueno, bakoitza jakingo. Hiru aldiz bildu dira Sánchez eta Iglesias, azkenengo eskutuan, laugarrena noiz izango da. Suposatzen dut, esan baduten oso diskretuak izan nahi dutela, suposatzen dut diskretuak izango direla, nien horren jakitun, eta ezin dut olakorik esan. Nik eskatuko nieken abidida txikikeriak alde batera ustea, eta lehen bailen gauza konpontzea, eta... Baina, esan zen uztailaren hasieraren nahi zutela investidura batekin saiatu, ezkara iritsi uztailaren hasierara? Ni neu gogotsuna oiazteko lanean, eta nolabait jakiteko zebatzu horretan egongo naizen, eta zenbat hau egin hobeto, nik uste dut herritar guztiok ari direla, bautela itxaropen bat, alik eta lehen egiteko gobernua, osatzeko gobernua, eta azteko lanean, eta nolabait inpasori amaitzeko, eta... 123 diputatu ditu alderdi sozialistak, Espainiako alderdi sozialistak, 52 Unidas Podemosek, laurden bat, 3 laurden eta laurden bat, banaketa hori. Ze eskatu dieza jokezun ustez, Unidas Podemosek, ekitatiboki banaketa bat egitekotan, laurden izan da, ze eskatu daiteke? Bueno, hartzen badu kontutan, demokrazia, eta ez bakarrik demokrazia, bezi matematika, PSOEk izan ditu boto dobleak Podemosenak. Hau da, zati bat, Podemosen botu emailetatik lauti bat pasatu da Sánchezi boto uti egitera. Orduan, doble botuak ditu eta 3 aldiz gehiago diputatuak. Hori da, eztabaidotu beharko litzatekena da, zer tokatzen zaio, 2 aldiz ala 3 aldiz gehiago izatea ordezkaritza gobernuan. Jarraituz matematika ez nire iritzia, baizik matematika edo demokrazia jarraitzen badugu, izango litzateke, zuk nire boto doblea dituzu, bikoiztu egin dituzu nire emaitzak, bikoiztu egin dituzu ordezkaritza bikoitza esango duzu zerean. Gainera, hori elitzateke eztabaidatu egin beharko, zeren kontutan hartu behar da, eta jenteak hemen gauzak astu egiten ditu, baina orain pare bat urte, Sánchez jauna hilda zegoela.
da nolabait berpiztu egin zuela Podemosek eta lagundu egin duela pila bat, momentu baten aurreko lege egintzaldian, bazirudien Podemosela Sánchezen alderdia, ze bere alderdia, bere kontra zegoen, eta neurri baten arnasa eman zion. Orduan, bueno, nik uste dut gauza hauetan jakin egin behar dela epe luzera jokatzen. Orain ez da gertatuko Podemosek behar duela Sánchezen arnasa indarzu jarraitzeko, 29 diputatu galdu ditu Podemosek aurreko legaldirik, eta agian Sánchezek hori ere buruan badauka. Ahulda de momentu bat, eta behar batean dagoela Podemos horre eusteko eta hor jarraitzeko, ez? Argita garbi dau Sánchez tatizista bezala oso ona dela, eta bere Iban Redondoren laguntzarekin, eta bueno, jakin izan du bere hizkuntza edo bere diskurtsoa Podemosko duten, neurri baten podemizatzen esaten den bezala bere diskurtsoa, eta jakin izan du botu utila deitzen, eta otso neurri honak hartzen bakentzeko bere botu maileguaren zati bate Podemosi ondo dau. Baina taktizismo hutsakin jokatzen denean, estrategiarik gabe eta estatu eredurik gabe jokatzen denean, eta bakarrik, hori da futbolista bezala, ez da futbolista beti driblinean baldin badabiz, eta ez badute nolabait noiz behinka baloia pizkate luzetxoa botatzen hor galdu egiten dira. Orduan, momentu honetan, badauka momentu oso ona alderdi sozialistak, ari da bere momenturik gozoenean, baina bakarri pentsatzen badu errepik edo alik eta indar gehien hartzea eta epe laburrera begiratzen badu, eta batez ere nolabait espadu kontutan hartzen bere botu emaileek esan diotena, esan ziotenean con Rivera no, eta si se puede, eta behin da berriro, eta horregaitik gainera bere alderdia bota zuten zuenean bere militanteek atera zuten berriro zeretik, espada konturatzen hori horrela dela, eta beti bezala jotzen badu edo saiatzen bada beste leku batera begiratzen horria, epe laburrera ondo, baina epe luzera alderdi sozialdemokratak Europan hartu dutenak erabakia, nolabait Macronen bezala gran zentro bat egiteko, batzeko eskuinarekin eta jartzeko nolabait botere faktikoen agintetara, hori erabakitzen duetenean sozialdemokratak bere botuen mailek ez diete gehiago konfiantzarik ematen, eta nahiago dute beste leku baten aurkitzea edo ekologistetan edo beste aukera batzutan. Orduan, Espainiako alderdi sozialista dau momentu onon baten, baina nolabait gerta daiteke lo geratzea eta nolabait morir de éxito esaten dena, eta eskonturatzea jendeak aldaketa politiko bat egon dena sakona gizartean, eta jendeak eskatzen diola bere egitasmo guztiak, egiten dituen gauza guztiak jarraitzea esaten duena. Hau da, esaten badu edo programa bat baldin badu, gero programa hori praktikara ematea. Ez programa bat egin eta sozialdemokraziak askotan egin duenez, hartu programa hori hauteskundeak eta hurrengo gunean bota eta jarri berriro ibexaren edo nolabait merkatuen intereseko politikak egiten. Legalia luzea da, zuk esan duzu, egonkortasuna behar da. Alderdi sozialistak Unidas Podemosek 175 batzen dituzte. Gehiengo simplea 174an egon liteke legaldi honetan. Zein gehiago erakarri behar da? Argita garbi dago Euskal Alderdi Jeltzalearen beharrizana dauela. Beharrizan sendo bat dago eta hori landu egin behar da. Baita landu behar dira beste aukera guztiak. Eta gero nahiz eta zailago izan, nik uste dut lan bat egin behar dela baita berreskuratzeko Eskerra Republikanaren apoioa. Nolabait saiatu egin beharra denon artean Eskerra Republikana berreskuratzen nolabait politika demokratiko edo politikarako besterik gabe. Marra gorririk ez, beraz, zentzu horretan. Ez, nik uste dut alik eta gehienak gehitu behar zaizkiola, baina hori bai programa zehaz bat eukita. Eta programa horrek nik uste dut nahi eta nahi ez alde batetik kontuna hartu behar dituela. Langileen interesak nork zergak ordaintzen hasi behar den, zeia sasoia da batzuk zergak ordaintzen hasteko, eta kontutan hartu behar du transizio ekologikoa. Eredu energetikoaren aldaketa. Gauza hauek kontutan hartzen ez baditu, nire uste ez dago posibilitateak. Ez da bakarrik zenbaki batzen duzun, gauza baterako baiz zertarako batzen duzun. Zertarako bada politika kontinuistak egiteko edo bada benetan herritarren interesak aurrera. Baina Eskerra Republikanaren interesetan beste gai politiko batzuk daude, oso evidenteak direnak, ez? Horiekin zer gertatuko da? Bueno, nik uste dut Eskerra Republikanari lagundu egin behar zaiola bere lehentasun bihurtzen. Eta alderdi aurrerakoi bat baldin bada, eta konturatu bada momentu honetan zenbakiek ez dutela ematen beste gauza batzutarako, eta horiek beste momentu egokiago baterako utzi daitezkela eta hasi neurri baten politika
posibilistago bat egiten, herritarrak kaltetuak izan ez daitezen obsesio bategatik. Momentu baten jakin egin behar da norainoko indarra duen norbaitek zerbait defenditzeko, jakin ez dela bakarrik alderdi bat kontu nazionala aurrera ateratzeko dauena, baita ikuspegi sozial bat duena, eta momentu baten esan daizuk, nire lehentasunetan onartu egin behar dut herritarrentzako politika batzuk aurrera atera behar ditu dela. Nik uste dut hortan lagundu egin behar zaiola, eta ez marrarik jarri Eskerra Republikanari, lagundu egin behar zaiola politika egiten. Eta Eskerra Republikanarekin bakarrik bai, eta alderdi jeltzale alde batera utzi, 180 emango lituzke, 175 gehi 15, 180 nahikoa dira. Ala alderdi jeltzalea hor ekuazio guztietan agertuko da beti. Nik uste dut alderdi jeltzalea importantea dela ekuazio horretan. Zeren gainera estatu eredu bat eraiki nahi duzunean, eta zure politikak ez direnean bakarrik politika posibilistak beste 6 hilabete edo beste urte bete irauteko, baizik konturatzen bazara gaur egun edo estatu ikuspegi bat baldin badaukazu, eta konturatzen bazara zer gertatzen ari den Katalunian eta Euskal Herrian, eta nolako ordezkaritza politika dagoen, horrek behartu egiten zaitu neurri baten kontutan hartzera beste eragile batzukin, baina baita Eskerra Republikanarekin, baita Bildurekin. Nik uste dut zubiak jarri behar direla alik eta indar gehien izan dezan, laguntza gehien izan dezan gobernuan. Nik uste dut hor lan izugarri bat egin zela aurreko legegintzaldian, ikuspegi desberdin askotako jende desberdin asko, alderdi desberdin asko batzeko helburu nagusi batzuk gaitik. Lehen aipatu duzu egon zareteko mentzatzen den Nafarroakoa, ez da. Hau da, segun nor daukasun aurrean eta ez dagoen erantzukizun asko zere gogorragoa da, asko zere importanteagoa da. Eta momentu honetan nik uste dut erantzukizuna behar askoa dela. Eta askotan ezin izango ditu gure helburu guztiak hartu, baina nik uste dut saiatu egin behar galela, alik eta jente gehiena batzen edo alderdi gehiena batzen gobernuaren apoioan. Gobernu honek kontrako asko izango ditu. Eta botere faktikoak oso indartsuak dira. Eta estatu honetan alderdi guztiak bizi dira bankuek ematen dieten dirutik. Eta edabide guztiak edo gehienak bizi dira bankuek ematen dieten dirutik. Eta presio asko izango ditu gobernu horrek eta komplikazio asko lan egiteko. Benetan lan egin nahi badu, espadu nahi bakarrik egoteko eta estatukoa errepikatzeko. Nahi baditu gauzak galdetu edo aldatu pizka bat eta etorkizun bat eman gazteentzako eta etorkizun bat egon dadin eta nolabait lana egonkorra izatera bihurtu dadin neurri baten. Benetako aldaketak egin nahi baditu beharko indarratzean eta zenbat eta gehiago nik enuke inongo marrari jarriko. Eta Nafarroan ze gertatuko ez? Ere estatu arazoa dela entzun eta entzunari gara? Bai, bueno, nik gauza berdin esango nuke, zenbat eta apoio gehiagoko aldaketarako gobernu bat osatu, hobe. Euren artean jakingo dute, nien hor negoziazio horietan, euren artean jakingo dute noraino iritsi daiteken eta zeintzuk diren mugak, baina alik eta gobernurik zabalena osatzea Nafarroan nik uste dut importantea dela, eta nik enuke jarriko marra gorririk hor. Esparza jaunak etaren gai atera du berrez ere? Bai, baina, bueno, hor ondo erantzun dio PSNek, ya está bien de vivir de ETA, ezta? De las rentas de ETA, dolako zosa esan dio, alderdi sozialistak berak egin beharko luke irakurketa hori, zeurek esaten ari dira, baina, bueno, konturatu badira, ja nahikoa dela, eta horri alde hori pasatu egin behar dela etarena, eta saiatu egin behar gala aliketa gehien, konturatzen beste egoera baten gaudela, eta ezin dugula jarraitu betiko eta betiko marra gorria jartzen Bilduri, nik uste dut, ez dakit, aurrapen bat izango litzatekela alik eta gobernu zabalena sortzea Nafarroan indar aurrerakoiak edo behintzat posizio erreakzionarioetan ez dauden indar. Baina badirudi, marra gorriak Espainiar estatuan eskuina jartzen dituela. Esan da dute Bildurekin ezin da hitz egin, Eskerra Republikanarekin, Junts Perkatekin ezin da hitz egin batetik, baina Voxekin oso lasai hitz egin diteke. Eta asteburu honetan ikusi besterik ez dago manadako auzi eta sententzia honen inguruan zenolako komentarioak etorri diren. Haiekin hitz egin diteke, hitzartu eta negoziatu liteke, adostasunetara iritsi ere bai, baina beste alde batean ez. Sánchezen horretan da honen gatibu. Bueno, egia esan, momentu baten, hau da gauza bat ez dena baloratu nahikoa, baina transizioaren amaieran estatu kolpe bat eman zen
nolabait konstituzioaren kontra eta neurri baten irabazi egin zuen estatu kolpeark. Hortik gertatzen da, instalatu egin zela nolabait diskurtsoetan aznarismoa deitzen dena. Eta da, aznarismoak planteatzen duena da, beste egile politiko guztiak ilegitimoak dira, eskuinekoak izan ezik. Bakarrik nazionalismo espainola eta bakarrik eskuin politikoak du legitimazioa herritarren izenean hitz egiteko. Eta besteak ilegitimoak dira neurri baten. Orduan hori zabaldu egin da, eta hedabide askok hori zabaldu egiten dute, eta beti esaten dudan bezala, hedabideak noren esku daude gehienak. Orduan hori zabaltzen doa diskurtsori, errepikatzen doa diskurtsori, eta kalatu egiten du jente, askotan borondatuneko jente askorengan, ni Madrilen banao, eta ikusten dutan kafetegietan, eta ez dakit 1.000 euro hirian irabaziz lan egiten duten kamareroak, eta nolako astakeriak esaten dituzte. Eta onartu da euren buruan sartuta dago ilegitimoak direla, nolabait eskuinekoak edo nazionalista espainolak ez direnak, ez da, hori, horrek politikari ez dio mesederik egiten. Azkenean, agente batzuk bazterren gelditzen dira. Ez dio bat ere, kalte asko egiten du, eta gainera horretarako nik uste dut ausardia behar dela. Eta nik uste dut jente asko dauela esate bateko alderdi sozialistaren barruan ez du horrela sinesten, baina askotan beldur da, eta besteek zarat asko egiten dutenez. Badago jente bat zaratak gehiago egiten duena beste batzu baino, ez da. Eta askotan beldur izaten dira horri aurre egiteko. Eta hori aurre egin behar zaio argi eta garbi, hau da, Europan gaude, hau da, herritarrek bozkatzen dituzten aukera legal guztiak legalak dira. Bestela ilegalizatu dago lirateke, legalak baldin badira, legez onartuak daude, euren botuen maila dituzte, eta ezin zaie errespetu faltatu botuen maila horiei. Uriarte jauna, gure solaski gere galdera bana ingo dizute, Iñaki Zarra.